Otsailaren 6an gaur 5 hilabete mundua gainera jauzi zitzaien Alberto Sololuze eta Joaquin Beltrani eta eurekin batera euren etxeko guztiei. Guk eraiki gura dugun herriei alde desentean ezin daiteke lekurik egon olako ingurumen desastrerako ezta Joaquin eta Albertona bezalako tragedia humanorako ere. Zaldibarko hondamendian ikusi dugu ez zela egon behar beste kontrolik. Ez zela larrialdi egoera ongi kudeatu. Ez zela familiekin edo bizilagunekin begirunerik izan. Eta agian okerrena, arduradun nagusiek ez zuten aurpegia eman eta ez dira erantzukizun politikoak garbitu. Zaldibarrek erakutsi du gure bizitzaren funtsezko kontuak ezin ditugula irabazi pribatuen eskuetan utzi. Zaldibarren EAJ-PSE ereduaren porrota ikusi dugu. Kudeak eta gaitasun eza. Eta finean, Zaldibarren Urkulluk erakutsi zuen ez dagoela prest egoera zailak behar bezala kudeatzeko.